segi, Ate borru zer dut? Zer numero dut? Coño. Hiru. Hirua. Eluna. Zenbat urte dituzu, Lur? Zazpi. Olaia? Olai ez nahola. Lau. Lierne? Bi. Zenbat urte dituzu, Lierni? Udane? Bi, zaldio gaio. Bi. Zalduna etea. A sufrir. Aroa? Anoa? Zenbat urte? hogei. Hogei. Sei. Eta guain, eta... Tane? Ez iruni dakar. Bosta zazpi. Jaso batzea, xate. Toma. Pues ni bost. Ez da nigu, igual bat jartzeu, Igual bat jartzeu. Gaspare behiratu. Beiratu. Bosta. Batetik besta minutu bat. Vale. Baten bukatu zeunetik minutua, exacto hasiko. Vale. Baita? Vale? Oso ondo. Jakina gainen zaute dano. Seigarren ariko dena, Aroa Sánchez. Bosgarren ariko dena, Naiara Zumeta. Laugarren, Olaia Esnaola. Hirugarren, Lur Errekondo. Bigarren ariko dena, Lierni Osa. Eta lehendabizi, gaurko txapelketari hasiera emango diona, Udane Ostolaza. Aizkolariek ere oraintxe aurkeztuko ditugu. Prozedu amakarrena. Hogei. Venga, minutu erdi, hau dame. Hori da hori. Eta hemen dute hasiera, Lierni. Hortxe da. Oraintxe amakarrena. Amabost. Oso ondo. Eta oraintxe, eta hortxe da, lanean, Lur Errekondo.
Hori, 26. 26. Hau da. Eta hotxe da. Olaia lanean. Olaia. Hori kamatilo zilidu zarrarekin lanean. Amabos. Hortxe da, emezortzigarren hori bai. Venga, txalo batzuk eta animatorezka. Ondoi! Eta... Eta hortxe da, lanean, nahi erazuna. Eta ama kaso diman dizkio. Amala barrena. Oso emezortzi. Eta Aroa Sánchez lanean. Hortxe daba, amakarrena ere. Amaroa, animo! Eta hogeita bost, horren ere. Eta hortxe da, lanean. Hane ziguni. Hortxe du, amagarrena. Eta hortxe da, udane oskola zalanean. Minutu erdi lanak amaitzeko, amaika jasota, hau
hemen dut ezi, hortxe da. Bierni osa gane. Hori da hori, amargarrare bai. Abaleani. Venga, txalo bat dezagun, Bierni osa. Hori. Eta hemen dut ezira, lur garrako golane. Amalo bai. Amalo. Eta hortxe da, olai ez nahola ganen. Venga, Bernal, eta minutu bat olan txeke. Amolaia, animo. Vamos, no, amargarrana. Amaika, vamos a Amolaia. Amaika, minutu aquí. Eta hortxe benit, hasi da, nahi zuen. Vamos a una nahi dela, sei, haupa nahi dela, animo. Etortzen, Arroba Sánchez lanean. Sei jasota eta bado berriro. Amaro,
6. Sí, dale, venga. Vale, vale. Otra está, venga, tira. Etortzera, udane ostola zalanean. Oso, 6. Bai. Amasei. Amasei. Amazazpide bailo. Eta eman dut ezira, hortxe da, lian niosa danean. Etortxe doranean du, errekontu. Venga, chalo a tu, Rubén, Lori. Amabi. Abola ya, Amairu. Eutxi. Amau, venga, txalo atzuketa. Hau zure gazteri, Nuez. Hau babaia. Eta bai. Etortzera, baina presumeta lanean.
Pasez lanean. Minutua eta bederatzi hasita. Hamabosgarren arte bai. Osondo. Hamazazpi. Etortzera, Ariz Ipunekin lanean, aberba. Zara bezala lau lanik gobenak egiten duenak izango dira. Uztailean hiru Aizkarrezun finalean, empate kasikoa balitz. Bezale bai. Animo, hori. Ayo. Otra, vamos a ganar, seguro venga, chalo bien, a ver si lo tendrá. Vamos, Hortze da, Urillotarra. Aurre etorri. Hortze argazkia. Hortze bi eta Sagardoa. Minarte jaso, Sagardoa, rola kata. Eta emeretzi jaso girekin, Zarauztarrak. Hortze da Usurbildarra. Hortze da, akaitzek. Hortxe. Eta esan da bezala, hortxek izango dira Lur Errekondo, Dier Biosa, Udane Ostolotza. Izan baina bosgarren geratu dena sartuko ditzakela pesatzen dut. Baina finalean, bai o bai lau izango dira.